normalean, itzaldi edo horako azalpenak ematen dituzenen, gustatzen zait, irudiri pixo handi ematen dituzte. Beste da, iruditzen zen nire azalpenak oso astunak izan litezkela, eta gustatzen zait irudi pixo, irudikin egitea aurkezpena. Gaur ez da posible, eta azalpen asko ez duke zentzurik irudi gabe, orduan pixkat moldaketa bat improvisatuko dut eta nola ateratzen dut, bai? Nik Euskal Partisanoek nazien aurka indako borroka buruz hitz egingo dut. Konkretuki, Hego Euskal Herritarrei buruz hitz egingo dut. Izan ere, gure memoria kolektibotik kanpo geratu den pasarte bada. Gure historia liburuetan, apenas dago honi buruzko informaziorik. Izan ere, Euskal Herritarren, Hego Euskal Herritarren parte hartzea Bigarren Mundu Gerran aztertzen denean, beti gai berberak eta ikustegi berbera ematen zaio, eta beti izaten da soldadu aliatuekin edo soldadu artean ibilitako Euskal Herritarren historia. Adibidez, Jaurlaritzaren Euskal Informazio Zerbitzuak Amerikarren alde, Gudarrosteetan Amerikarrekin edo Sobietarrekin ibili zirenak, edo adibidez Euskal Brigada Gernika batalioia bezala ezagutzen den unitate horren baitan. Eta pixka bat horiek badira aliatuen unitate ofizialen inguruan dabiltzan egiturak. Zergatik ematen da ikuspegi hau? Batetik Jaurlaritzaren inguruan edo kontrolpean edo inguruan zeuden elementuak zirelako guzti hauek, eta Jaurlaritzak ondo dokumentatu zuen bere ingurua. Bestalde batetik, 1995-etik aurrera, De Gaulek horrelako frantziar historia txovinista bat, memoria patriotiko baztertzaile bat bultzatu zuen, hori bukaeran azalduko dut. Atzerritarrak eta komunistak baztertu zituenak, eta orduan partizado guzti hauek anzturan erori ziren nahita, eta gero paradogikoa da, baina iparraldeko historialariek ahalegin berezia egin dute hegoaldeko borrokalari guzti hauek hazteko. Zergatik, nik ez dakit, haien irudituko zaie atzerritarrak direla, baina zuek hartzen baldin baduzue Mauleko erresistentziaren historia edo beste iparraldeko beste liburu batzuk. Maulekoen artean, Maulen bertan jaiotako erresistentziak ageri dira, baina hegoaldekoak ez dira ageri, eta hori Mauleren erresistentziaren historia pixu nabarmena izan zutelarik. Guzti hauek, borrokalari guzti hauek, Bigarren Mundu Gerrara nola iritsi ziren, galdetuko zuen, nola azaldu zirena, bi bide daude. Bat zegoen 1926ko estatu kolpe aurretik, Frantzian, Hego Euskal Herritar asko zegoen langile. Batez ere, bordele eta iparralde artean, industria guneetan, eta bestaldetik erbestea. Erbestea, gerra zibila hitz egiten dugunean, beti ahaztu egiten zaigu. Erbesteak, kontutan eduki behar dugu, gure gerraren eskema egiten dugunean, Bilbo 1917ko ekainaren 19 frankistek hartu zuten, ondoren gudariak Santoñara doaz, eta hangarren ditzen dira, eta bukatzen da, hortik aurrera errepresio hasten da. Baina, Eusko Gudarosteak udartan 20.000 bat gudari zituen, eta horietatik herenak borroka jarraitu zuen, Santanderren, gaur egun Kantabria den Martan, eta Asturiasen. Eta hori ahaztu egiten zaigu, bai? Orduan, Asturias Franco hartzen du 2017ko udazkenean, urrian, eta milaka gudarik itsasoz lortzen dute bordelera egitea, antrenean sartzen dituzte, eta Kataluniara bidaltzen dituzte. Eta 1929 arte borrokan jarraitzen dute.
Atal hau ere ez da ezaguna, ez da ondo ikertua, apenas idatzia zerbait baina gaizki, nik kalkulatu dut 8.000 bat gudari gutxienez Katalunian borroka jarraitu zutela, 1929ko otsaila arte, otsailaretan Franco Katalunia hartzen du, eta 1,5 milioi pertsona pasatzen dira Kataluniatik Frantziara, retirada deitzen den erresteratzean, eta 1,5 milioi pertsona hauetan badoaz 40.000 euskaldun, eta Frantziara iristen dira, eta Frantziak erresteratu guzti hauek sartzen ditu improvisatutako errefuxiatuentzako horrelako zelaietan, Argel-les-Surmer, Saint-Étienne eta Barcaresen, otsaila da, izugarrizko hotza egiten du, ez daukate aterperik, arearen gainean, ondarraren gainean inberdutelo, elektrizitaterik ere ez dute, eta hasiera batean ura ere etzen osasungarria. Baldintza gogor horietan, zelaietan Frantzian eduki zituzten, eta Frantziak izugarrizko arazoa zeukan persona guzti hauekin, 1,5 milioi jaten ondartzien, baina baldintza gogor hauei esker lortu zuten lehenengo asteetan erdiak etxera itzultzea, nahiago izatea Espainiaratu edo Euskal Herriratu eta errepresioari aurre egin, hor miseria horretan jarraitzea baino. Frantziak Hego Ameriketako zenbait herrialderekin hitz egin zuen eta 25.000 bat erbesteratu beraman zituzten ara, tartean euskaldun asko Venezuelara. Eta Bigarren Mundu Gerra zetorrela ikusirik, Frantziak pentsatu zuen, hemen 400.000 bat gizon dauzkagu, hauek lanean jarri behar ditugu, defentsa ekonomia, eta defentsa arloan ez dagoena gudarostera, bai? Eta orduan sartzen dituzte 60.000 bat erbesteratu Espainiar beraien armadan, tartean 2.000 bat euskaldun armadan, bai? 29ko irailean Alemaniak Polonia erasotzen du, Frantziak eta Erresuma Batuak gerra deklaratzen diote, eta Bigarren Mundu Gerra hasten da. Hasiera batean naziak Polonian distraituta daude, baina 1940ko maiatzean sartzen dira Frantziatik Holanda, Belgika, Luxemburgo eta Goitik erasotzen dute, eta 3 milioi preso egiten dituzten. Tartean, 100 piko, berrun bat Euskal Herritar. Borroka horietan Euskal Herritarrak hiltzen dira, hori ikertu gabe dago, 13 bat gutxienez zenbatu ditut, eta baita zibilak ere, Alemaniarrak sartu zirenean, iparraldetik, zibil holde bat hasi zen hegoalderat iesean, eta, abioiek eta ametrailatu edo bombakatu egiten zituzten zibil hauek, eta adibidez, Fiteroko Hermenegilda Jimenez eta bere 3 alabak, Bilbon jaioak 3, bombaketa batean hil zituzten. Ondo, 1940ko ekaina da, Alemaniarrak Frantzia hartu dute, garaitu dute, eta Frantzia bitan zatitzen dute, eta ekialdean bitxiren horrelako gobernu titere bat sortzen dute, eta mendebaldeko kostan eta iparraldean Frantzia okupatua delakoa sortzen dute, eta beraiek zuzenean administratuko dute lurralde hori. Hemen, azpimarratu nahiko nukena da, guk ikusten dugunean Bigarren Mundu Gerra eta naziak eta partizauak eta beti gure ikusmoldea da partizauak nazien aurka. Baina, kontutan izan behar dugu,
nazien aliatu zirela frantziar agintariak. Euskal partizauek ez zuten nazien aurka bakarrik egin zuten nazien aurka eta frantziar kolaboratzaileen aurka. Izan ere, agintariak, etxai berberak zituzten, bai frantziar agintari eta bai naziak izan komunistak, judutarrak, atzerritarrak eta masoiak. Orduan, Alemaniarren sartu zirenean, Alemaniarrek ez zuten Frantzia zapaldu nahi izan. Beraiek bi gauza bakarrik atxola zitzaizkien. Bat, beraien soldaduen segurtasuna, eta bestea, Frantziaren ustiaketa ekonomikoa. Orduan, hori bermatzen zen heinean, beraiek ez zaudeten inungo asmorik Frantziaren administrazioan edo egituretan sartzeko. Beraz, Hego Euskal Herritarrek pairatu zuten errepresioa, Bigarren Mundu Gerran, izan zen Frantziaren legea erabiliz. Hego Euskal Herriko partisaue dagokienean, beraien ezaugarriei buruz, esango dugu, orokorrean partisauak hartzen baditu kontutan, gehiengoa komunista da. Badaude komunistak ez direnak, baina gehiengoa komunista da. Baina, hor, ñabardura batzuk egin behar dira. Partisau hauek borroka egiten dute egitura komunisten baitan, baina guztiak ez dira komunistak. Batzuk badira militanteak direna Frantziako Partido Komunistan edo Espainiako Partido Komunistan, baina badaude beste batzuk simpatizante hutsak direnak eta beste batzuk azkenik zeharkako laguntzaileak ere direnak. Eta gero ere kontutan duki behar dugu nor etikateatzen duen erresistentzia komunista hori zeren nik txostenak begiratzen ditudanean Frantziako artxiboetan erresisten txostenak eta poliziak askotan katalogatzen du, hau da, komunista bat, baina kontutan izan behar dugu poliziak berdin zela gorri espainola, atzerritarra eta komunista izatea, bai? Orduan, Euskal Partisauen borrokalarien gehiengoa komunista zen, baina ñabardura guzti horiekin. Ekintzei dagokienean, ekintzen aniztasuna aipatu behar da. Ikusgarriena bada borroka zuzen hori, baina partisauen ekintza mota oso anitzatzen. Eta gero, geografikoki, Euskal Partisauen borroka eremuan batez ere Bordel eta Hendaian garatuko da. Baina, Parisen foko bat egongo da, Pirineotan ere gerrillari foko bat egongo da, Bretañan, eta, Euskal borrokalariak edonon topatu egitezke, baita, Lionen ere, eta, ni hemen Frantzian zentratzen ari naiz, baina Jugoslavian ere egidizenik bada. Orduan, Alemaniarrak hartzen dute Frantzia, eta hor Euskal Partisauen lehenengo fase bat gertatzen da. Alemaniarrak sartzen direnean Frantzian, Frantziako alderdi komunista legez kanpo dago. Zergatik, urtebete aurretik Ribbentrop-Molotov akordia dela eta Sobietar Batasunak eta nazismoak Poloniaren banaketa hitzartzen dute, eta orduan Frantziar agintariek esaten dute komunistak traidore batzu dira eta legez kanpo utziko ditugu. Beraz, Alemaniarrak Frantzia okupatzen dutenean, negoziatzen hasten dira Alemaniarrak eta komunistak berriro legeztartzen dituzten eta Eta negoziaketa horiek garatzen diren bitartean, komunistak konfiantza hartzen dute, hauek ez digute zer egiten, eta hasten dira lanean. Eta hasten dira propaganda banatzen. Eta hor, kuriosoa da, berak hitz egin dugu emakumeen paperaz,
eta Espainiako komunistek nolabait hemen gerran nahi izan zuten emakumeari ez zioten utzi lehenengo lerrora borrokara joatea, baina Bigarren Mundu Gerran euskal emakumeak hortxe egon ziren lehenengo lerroa, eta adibidez hor zegoen bat Luz Boigny Parisen propaganda banatzen eta ibili zen. Ze pasatzen da, naziek esan zuten, ja batzuten asmoa Sobietar Batasuna erasotzeko, guzti hauek kalean propaganda banatzen ibili ziren, ja fitxatu zituzten, hartu zituzten, eta benga, kartzelara eta Luz Boignyren kasuan, Auschwitzan. Parisen egon zen sarekada bat, Angel Martin, Angel del Olmo harrapatu zituzten, Bordelen beste sarekada bat egon zen baita propaganda banatzen zutenen artean, Jose Antonio Arrieta, Tomas Irurzun da Teofilo Elbira hartu zituzten, egitura komunista guztiak desegiten dituzten, asteak pasala, eta horrela, 1941ko ekainean naziek erasotzen dute Sobietar Batasuna, gerra hasten da, eta komunistek esaten dute zabaldu behar dugu bai ala bai, Frantzian, bigarren fronte bat laguntzeko Sobietar Batasunari. Eta orduan sortu zuten FTP izeneko erakunde bat, frankotiradores y partisanos, gaztelaniaz. Helburua zuena soldadu alemaniarrak erretaguardian kolpatzea eta beraien segurtasun sensazio hori nolabait haustea. Eta osatzen dute horrelako gerrilla ez, zelula armatu urbanoak, hirukiak osatzen dituzte, 3 pertsonez osatutako komando txikiak, bat arduratzen da, bat da arduradun politikoa, besteak militarra, eta besteak kudeatzen du arma bilketa. Eta horrela, sistema jerarkiko baten bitartez, eta zelula konpartimentatuta, egiten dioten borrokari. Euskal herritarren parte hartzea batez ere Bordele inguru horretan oso bortitza da. Bertan beste emakume bat ere badago, Maria Begibistain zarauztarra. Honek ere oso modu aktiboan parte hartzen du, edo Jesusa del Campo edo Nafarra ere hor dabil. Baina esplikatu nahi dut Lucio Ballinaren historia. Lucio Ballina zen Ziortza Bolibarren jaiotakoa, Markinan, Bizkaian. Jatorriz Oviedoko familia migrante bateko semea zen, eta berak joan zen lanera, Bordelera, gerra aurretik. Hemen gerra pizten denean, bere emazte Margaritekin hegoaldera etortzen da, eta borroka egiten du faxismoaren aurka, hegoaldean. Gerra galtzen dute, eta beraiek itzultzen dira Bordelera. Eta Bordelen 3 seme dituzte, Jean, Lucien eta Serge, eta familia guztia sartzen da resistentzian. Eta Lucienek hartzen ditu armak, eta FTP-etan sartzen da, erakunde armatuan. Eta familia guztia dago nolabait FTP-ren baitan borrokan. Atxilotzen dituzte, familia guztia atxilotzen dute 42an, eta Lucien torturatzen dute bere semearen aurrean, eta gero fusilatu egiten dute. Bere emaztea aldiz hartzen dute, baita torturatzen dute eta eramaten dute Auschwitza, eta Auschwitzen hilgo zen. Eta seme zaharrena hartzen dute eta eramaten dute Sachsenhausena, eta lortu zen bizirik ateratzea, eta 2 seme txikiak adopzioan edo eman zituzten. Lucio Ballina, landetan adibidez Enrique Zudaire zegoen, Tolosarra,
Hau, gerran hemen ibili zen, Madri aldean brigada mistetako komandante izan zen, erbesteratu zen, eta erbestean, landetan, basogintzan, egurgin ibiltzen zen, eta bere egitekoa zen, basoaren erdian, horrelako zuriune bat egin zuen, eta orduan, erresuma batutik abibiak etortzen ziren, eta parakaidesetan armak botatzen zituzten, eta honek armak biltzen zituen, eta ero resistentziari banatzen zizkion. Enrique Zudaire ez da komunista, adibidez. Eta gero, bai nahi dut bereziki azpimarratu Francisco Tellitxearen izena. Francisco Tellitxearen izena ez da inun ageri, ez iparraldeko historian, ez hegoaldeko historian. Francisco Donostiar familia bateko semea zen, bikote bat, 5 seme-alaba izan zituzten, eta Baionara lanera joanak ziren. Francisco izan zen Baionan jaio zen bakarra, beraz, Baionarra zen berez, baina nazionalitate espainolakoa, eta hau sartu zen FTP-etan eta armekin, eta kapitain graduarekin honek izan zuen Baiona, Biarritz eta Hendaia triangelu horretan, bere aginduetara 250 persona koordinatzen zituen. 250 persona iparralden. Eta ez daukagu inungo berririk gizon honen jardueraren inungo berririk. Bueno, egitekoak asko izan zituen, FTP-en taldeak sortu eta entrenatzea, sabotajeak, armak pilatzea, atentatuak, informazioa bildu, eta orduan, berea etzen talde bakartu bat zen, sare oso baten buru. Sare honi pasa zitzaiona bi gauza izan ziren. Bat, Gestapo lortu zuen Giret izeneko traidore bat sartzea, eta hori nahikoa ez, eta hegoaldeko resistente bat, neska italiar batekin bilatu zen, eta neska italiarra Gestaporen zera zen, Gestaporen kolaboratzailea, eta bi traidoren artean sare guztia zulatu zuten, eta denak atxilotu eta konzentrazio zelaietara eraman zituzten. Guztia orain arte esplikatu duena da izen da, gutxi gora bera, zelula armatu urbanoei buruzari ginen, bordelen kale herrian eta tiro edo eraso egiten ibiltzen zen jendea, baina bitxiren Frantzian, Petamek agintzen zuen Frantzian, gerrilla moduko bat sortu zen, hor borroka gerrilla forman egiten zen, eta Euskal Herritarrak egin ziren Pirineotan eta bat. Eta hor, horien berri zerbait badugu Lasarteko Victorio Vicuñaren bitartez, eta badugu horien nolabaiteko ezagupidea, ezta? Bueno, hauetako asko nazien konzentrazio zelaietara eraman zituzten, atxilotu ondoren, asko egin zituzten, beste asko bizirik atera ziren, eta beraien zoritxarrerako, 45ean, bukatu zenean, Bigarren Mundu Gerra bukatu zunean, De Gaulek, lehen esan dudan bezala, nolabaiteko memoria patriotiko bat bultzatu zuen. Badakigu hor, gerra hotza hasi zen, 45 ondoren, eta De Gaullen zera zen, helburua zen, Frantzian erresistentzia goraipatzea, atzerritarrak Anzturan erortzen ziren bitartean. Eta komunistak bat zuten horrelako proposamen bat, memoria inklusio bat egiteko, judutarrak ere aintzat izango zituen eta barretaban, eta De Gaulle atera zen borroka horretatik garaile, eta Frantziak eraiki zuen memoria oso txovinista, eta gaur egun hasi dira historiagile batzuk memoria txovinista hori desera egitzen.
eta hori da, pixka bat.